hori da iritzi bat inun oinarri ez daukena. Esan nahi dut, noski Erresuma Batua eta Espainia bi gauza ezberdin dira. Eta Quebec eta Espainia ere bai, eta ikusi besteak ez daukagu, ez da, eta ipar herrialdeok Noruega, Suezia, pentsazak, 1905 erreferendum baten bitartez independizatu ba Noruega, oain dela mende bat, eta gai hau, oain hemen, oain dikan ez dago normalizatuta, Erresuma Batuan bai, hemen ez, oain dela mende bat baino gehiago, zera, Noruegan, bueno, hemen atzeatugu gabiltz, gai horretan. Baina inok ez dugu eman, ez dakigu Estatu Espainola momentu enten logikoki ez daugelako kultura demokratiko hori ba zailtasun gehiago jarriko lituzke Erresuma Batu bate baino ez da. Bien, baina askotan guk gure burui, askotan guk askotan esan dugu, zera, zailtasunik haundinak, eta arresik haundinak ez daude mindi 500 kilometro eta egualde hortan o beste 800 iparralde, baiz eta uste gu burun. Zera, arresik haundinak eta zailtasunik haundinak gure buru jartzen ditu. Ustetan gerora zer esangote duen, gerora zer zailtasun jarrikotu duen, gerora ez dakit zein godon hiruarren batek gu momentuetan ez du pauso erdi bat ematen. Uste hortan, gero ez dakiz ze izango den hortan. Ez dakigu, ez da gure lana, hirugarrengok zer ingo den. Guk, gure emer du. Eta gure bihotzak da gure, eta gure, guk sentitzen duen hori emer du. Eta gure norabidea seki behar du. Gerora ze izango den, ez dakigu. Askotan batek esaten zegoen, baina gero iritsiko da zea konstituzionala Madrilen eta atzabotako ezagizabak izan, baina sekula izan ala adibide bat, herri oso bat, kontzientzia eta pausok ematen, iritsi dela azkeneko lerro hortata, bat daki duze pasatuan, ez dakigu. Ustetan esaten digue, jo, kriston, ikusko zua iritsiko zate, eta gero kriston arresi hongo da. Baina inor ez da iritsi. Eta iristen bagea, igual ez daina hundi izan guain arresi. Igual bai, igual azpiti pasatzea duke goitik ez bari mago pasatzea. Ez dakigu zer izango da gero. Dakiguna da, kriston tartea daukeula martxan jartzeko herrio. Eta gero, gerokok. Eta hirugarren guk zeikin duen, eak, ean ardura da. Guk gure ardura dauzkeu, nahikoa daukeu.